iraganeko minak sendatu gabe, ez dago etorkizunera begiratzerik. Eta iraganeko min guztiek merezi dute egia, memoria eta erreparazioa. Zorionez, Euskal Herrian ate berri bat zabaldu da. Bakean bizitzeko aukera dugu parez pare, eta gure esku dago probestea. Giza eskubideak errespetatuz, mina atzean utzi eta etorkizun hobe bat eraiki nahi dugu. 280 euskal presok etxetik urrun jarraitzen dute, senideengandik 100 eta 1000 kilometrotara. Presoak ez ezik, senideak eta bereziki, aurrak zein adi nagusiko pertsonak zigortzen dituzte. Korapiloak askatzeko unea da, orain. Elkarbizitzarako unea, urteetan sortutako gizarte arrakalak elkarrekin sendatzeko unea. Orain, batu ezin izan garenok batzeko unea da. Orain, presoen auzia konpontzeko unea da. Atera kalera giza eskubideen, elkarbizitzaren eta bakearen alde.